hogeita bi minutu goizeko bederatziak izateko, eta gaur faktorian gonbidatu Peio Otxandiano, EH Bilduko programa zuzendaria. Otxandiano jauna, egunon, ongi etorri. Egunon. Espainiar estatuko politika egintzan, azken ordu hauetan, zalaparta eragindu Alderdi Popularraren baitan lertu den krisiak. Ez dakit Alderdi Populara bera lertu ote den, edo krisia lortu ote den. Kontua da, hango olatuek, hemengo politika egintza ere askotan zipristitzen dutela, nola ari zareter jarraitzen hau? Bueno, ba, harridura handiarekin, ez? Eta, bueno, atzoko kontua dira, eta ia zan, ni personalki ez dio kasu handirik egin atzo arratsaldean fiskate jakin nuen, ez? Gertatu zena edo gertatzen ari zena. Ba, ez dakigu, egia zan, Espainiako politika imprevisiblia da, ez? Pasan astean esaten genuen, ba, lan erreformaren bueltan, bai, UPN-ek eta PSN-ek emandako espektakula, ez? Bai, Espainiako kongresuan eta bai, Iruñako udaletxean, ez? Ba, hau da, beste espektakulo bat, ez? Eta, bueno, reflexio bat izan daiteke, ikusita PP zer egiteko gai den bere kideekin, ez? Zer egiteko gai izan den hemen independentisten aurka, ez? Edo zer egiteko gai izan daitekeen baldin eta gobernu egiten bada, ez? Orduan, bueno, gure saiakera beti izango da ateak iztea alako eskuin muturari, etorkizunan ere, ez? Eta, bueno, espero dezagun baita ere euskal politika gintza alako dinamika, alako ustelkeria eta alako zetatik ba, blindatzea, ez? Eta hemen gai izatea, gauza bestera batera egiteko, eta... Sánchezek, Pedro Sánchezek, izan dezake tentazioa, arerio nagusia zartatuta ikusita, oraindik Yolanda Díazen inguruan eraiki nahi den mugimendu hori osatu gabe egonda eta inkestei usainona hartuta hauteskundeak aurreratzeko? Ba, ateraki, ez? Ni uste dute hemen notiziak gainera gutxi haute dutela. Eta gaur honek ematen du, ba, dena baldintzatu dezakela, eta adorna astean igual, ba, beste notizia batek hartuko dioni gain, ez? Ez dakigu, eta alako prebizioak egitea edo prospekzioak egitea, pues, askotan alperrikakoa da, ez? Nik uste dut oraindik denbora dagoela, eta legintzaldia bidea egingo duela, ez? Eta Sánchezzi, ba, agian, ikusita egoera, ba, komeni zaiola baita ere legintzaldia luzatu, eta bere indar posizio hori, ba, are indartzea, eta, bueno, ikustea, ez, gauza nola da, zen, baina, bate daki. Beste neurri batean, baina baita ere, publikoki elkarri oso gogor hitz eginaz, EH Bilduren baitako Eusko Alkartasuna ere entzun dugu, asteburuan dute kongresua, esan duzu lehenago ere EH Bildutik errespetuz bizi duzuela barne prozesu hori, baina desadostasun hauek EH Bilduri nola eragiten diote? Bueno, ni uste dut ez diotela eragiten, zintzoki, eh? Uste dut gizartea alako dinamiketatik oso urrun dagoela, eta ez dituela jarraitzen, esango nukenik. Jendearen kezka, bizipenak eta beste nunbait daudela, ez? Ni uste dut zentzu hortan, alderdi politikoek reflexio bat egin beharko luketela, ez? Krisi politikoa bizi dugu, pandemia segurazki azkartu du edo, ez? Nolabait gizartearen eta alderdi politiko instituzioen arteko distantzia hori. Eta ez diogu mesede handirik egiten, ba, holako dinamiketan eta ibiltzen bagara, ez? Orduan, nik uste dut EH Bilduk ba demostratu duela gaitasuna daukala bere baitan dagoen anistasun hori kudatzeko. Eta ari urratsak ematen ari dela, ba, anistasun hori are eta zabalagoa izan da, etorkizunean, eta hori nolabait saritu duela, ez, jendea. Jendeak behar du segurtasuna, eta segurtasuna ematen da gaizaenean, ba, ezberdinen artean adostasunetara iristeko, gutxieneko programak adosteko, eta eskaintza argiak egiteko, ez, nik ustut hori dela jendeak eskatzen duena, eta EH Bildu bide hortan, ba, aurrera posoak ematen ari dela. Kezkatzen zaitu, sektore kritikoak kongresu honetan garaile ateratzen baldin bada, eta kontuan hartuta sektore honek EAren, EH Bilduren baitako kokapen auzitan jartzen duela une honetakoa, horrek EH Bilduren eraikitze prozesuan atzera pausoak ekartzea? Ez. EH Bilduk bi kongresu egin ditu, dagoeneko, azkeneko kongresuan berretsi zen, apustua, ez? Apustua da, EH Bildun alderdia badaudela, baina EH Bildu nolabait eragile politikoa dela, eta
eta gehiengo batek parte hartzen duela EH Bildun alderdi politikoen mediaziori gabe, hau da, zuzenean, ez? Eta hori gehiengo bada EH Bilduren baitan. Eta badokagu printzipio bat eta arau bat eta bilkide bat, boska bat. Eta beraz, bueno, ba, EAko kritikoek hartzen duten erabakiarekin, ba, zantzari gabe EH Bilduren baitan jarraituko dute. Eta beste gainontzeko militanteko bezala, pues, izango dituzte, eskubide eta bete behar dinak. Agenda politikoaren lerroan bestalde, Euskal Autonomia Erkidegoan, azkenengo aste hauetan dago hezkuntza lege berrirako lanak. Impresio ematen du, orain aste bete baino, akordioa urrutixeago dagoela. Orain aste bete gertuago ikusten zen, ala da? Esango nuke olakorik izango. Agian, ba, sortuen relatoa da, ba, hau eginda zegoela, eta bulegotan itxitako zerbait zela, eta olakorik ez da egon. Egon dira elkarrizketak alderdien artean, guk EAJ-arekin elkarrizketa zabalak izan ditugu, beste alderdiekin ere bai, eta badago nolabait, ba, oinarri bat partekatzen duguna, ez? Eta ponentzian, ponentziati pasatako eragile guztiek esan dutena entzunda, ba, saiatu da, nolabait, ikuspegi hori testu batera eramaten. Eta orain, bueno, bakoitza ingo ditu ekarpenak, guk ingo ditu gureak. Eta suposan dut PSek eta EAJak ere berainak ingo dituztela, ez? Eta orain, prozesua luzea da. Orain 15 egun gehiago eman dira, ba hala eskatu delako, baina gero ere testu bat adostuta ere hortik eta legea egon arte, ba bide luzea dago. Eta hau ez dago nolabait itxita eta eztabaidak ertz asko ditu eta ertz guzti horiek abordatu behar dira banan. Legebiltzarreko lantaldeko presidenteak egin duen dokumentuak biltzen du euskal hezkuntza sistemaren oinarriek nolakoak behar luketen eta hor besteak beste adostasunerako arantzetako bat dago zentroen titulartasunean. Zentro publikoi bezala itunpekoi ere ehuneko finantziazioa agintzen zaie konpromiso batzuk bermatuz gero eta batzuk hor ikusten dute ez dagoela publikoa ardatz egiteko benetako asmorik edo aposturik. Zuek hori nola ikusten dut? Bai, ni guztu dut hemen egin behar dela reflexio bat, ez? Egia da, eskola publikoa badagoela abandonu sensazio bat. Nik eskola publikoan ikasi dut. Nire ama eskola publikoko irakaslea izan da 30 urtez. Nire bikotekidea eskola publikoko irakaslea, eta nire bi alabak eskola publikoan daudez. Eta eskola publikoa ezagutu duenak, badaki eskola publikoan badagoela abandono sensazioa. Eta hori justifikatua da. Adibidea jartzearen. Norbaitek ezagutzen du zein den eskola publikoaren irudi korporatiboa? Ezagutzen du Osakidetzaren irudi korporatiboa zein den, ez? Eta Osakidetza zaintzen du bere irudi korporatiboa. Eta irudi korporatiboa zaintzen ez duenak adierazten du zerbait. Ez? Eta eman dezake honek azaleko kontu ba, baina nik uste dut adierazgarria dela. Hau da, urteetan eskola publikoari ez zaio eman behar duen atentzioa, behar duen onarpena, eta ez dira egin behar ziren eraldaketak eskola publikoan. Eta hori errealitate bada. Orduan, aldi berean, nik uste dut rekonozimendu bat ere merezi duela komunitate horrek. Hau da, eskola publikoaren bidez, herrigintzan euskal hezkuntza eraiki duen komunitate horrek. Ez? Zelan handia eginda. Nik ezagutu dut personalki, ba, familia batik eta tokatu zaidalako lan hori zein izan den. Eta egia da, eta nik uste dut onartu behar dela, ez dituztela izan, komunitate honek ez duela izan, behar besteko baldintzarik, eta behar besteko baliabiderik, ba, beraien pixkat erregintza lan hortan, ez? Ordan, zer da eskola publikoak behar duena? Hori da, nik uste dut, inbardun galdera, ez? Hezkuntza hitzarmen honen, helburu nagusietako bat, izan behar da, eskola publikoak kalitatean jauzi bat eman dezan. Eta eskola publikoak behar du segregazioaren gaiari heltzea eta behar den seriotasunez eta zorroztasunez heltzea. Behar du berain autonomia garatzeko baldintzak sortzea. Eta hori da, behar dituzte baliabide pedagogikoak, metodologikoak. Behar da, zuzendaritza taldeak formatu eta alduntzea. Behar da, eskola komunitateek hezkuntza proiektuetan parte hartzeko baldintzak eta baliabideak jartzea. Behar da, eskoletan garatu behar diren hizkuntza proiektua garatzeko baliabideak eskaintzea. Eta horrek, eskatzen du sistema publikoaren eraldaketa sakon bat. Hau da, benetan, autonomia pedagogiko hori garatzeko baldintzak egon daitezen, sistema publikoa eraldatu egin behar da. Sistemaen arkitektura osoa eraldatu behar da. Gaur egun badaukagulako sistema publiko bat, dena zentralista, dena burokratizatua, eta dena
neurri handian edo aspektu askotan disfunzionala. Eta hori da hain zuzen, nire ustez, gure ustez, akordio honek eta lege honek ekarri behar duen jauzia. Hau da, sistema publikoa beraren hezkuntza administrazioan eraldaketa estruktural bat, hain justu eskola publikoak publikoek izan dezaten baldintza nahikorik eta baliabide nahikorik berain autonomia garatu eta hezkuntza kalitatean jauzi bat emateko. Orain zabalduko den bi asteko ekarpenak egiteko epe honetan horri dagokionez ekarpen egingo ditu EH Bilduk. Bueno, nik uste dut hezkuntza akordioaren edo puntuak edo oinarriak honako direla, ez? Lehenengo eta behin kontzertazio unibertsalarekin bukatua da. Horrez esan nahi du, esan nahi du. Diru publikoa jasotzen duena konpromiso batzu bete behar dituela. Eta hezkuntza administrazioak konpromiso horiek betearazi egin behar dituela. Hori da lehen puntua. Kontzertazio unibertsalarekin bukatu behar da. Bigarren, sistemaren baitan sartu behar dira neurri zuzentzaileak, desoreka larria dauzkalako sistemak. Ekitate falta larri bat dagoelako sisteman baitan. Eta zeintzu dira neurri konpensatzaile horiek. Bat, segregazioaren kontrako planifikazio estrategiko bat. Hau da, ez gara ari konpromiso lauso batez, ari gara planifikazio estrategiko batez. Bi, doakotasun erreala. Hau da, finantziazio publikoa jasotzen duenak ezin ditu kuotak kobratu. Eta hiru, 0-2 eskaintzaren doakotasuna eta universalizazioa. Horre liatezke gure ustez neurri konpensatzaile edo zuzentzaile batzuk sisteman dauden desorekak berdinduko lituzketenak. Hiru, hirugarren pixkat oinarria, sistema eraldatu behar da. Eta behar da, lehen aipatutako eraldaketa transformazio estruktural hori. Lau, euskalduntzan jauzia eman behar da. Eta bost, eskola mapa berdimensionatu behar da. Faktore demografikoa daukagulako tartean, eta jaiotza tasak behera egin du, eta are beherago egingo du urrengo urteetan, eta beraz, daukagun eskola mapa, berdimentsionatu behar da, planifikazio publiko argi batekin. Hau da, erabaki behar du, zenbat eskola behar ditugun, nolako eskolak behar ditugun, eta transizio hori nola egingo dugun datozen urteetan, ez, amarka dontan. Birdimensionatze horretan aurre ikusi behar da, eskola publikoak gehiago izatera pasako direla? Bai, bai. Eta matrikulazio kanpaina itxi da, ezta? Eta datua da, sistemaren katebegi aula, batez ere kristau eskola baten dagoela. Hau da, 53 ikastetxe egon daitezke pixkat, ba lerro bakarrarekin edo, ez? Pixkat matrikulazio oso gutxirekin, eta hoiek dira ikastetxe, zaurgarriak, dira segregatu daudenak, eta horietatik 50 kristau eskola da. Ez? Orduan, bueno, ibilbide natural baten ondorioz, eta are, baldin, eta planifikazio publikoa baldin badago, seguraski, iritsiko gara, amarkada hontan, eskola publikoak sistemaen baitan pisu handiagoa izatera, ez? Hau da, egun 50-50 baldin badauneko 50-eko pareko proporzioetan baldin badaude eskola publikoa eta kontzertatuak, seguraski hurrengo urteetan, oreka horrek hori dekantatuko da eskola publikoaren alde. Baina hori izan da, esaten da askotan eskola publiko ardatz, eta guk ez daukagu zalantzarik. Hau da, gu planteatzen dugun, pixkat euskal hezkuntza zerbitzua deitu den planteamendu hortan, eskola publiko eta sistema publiko ardatza da. Sistema publikoa izan behar da gai, hezkuntza berrikuntzan trakzionatzeko, izan behar da gai, eraldaketak pedagogikoa lideratzeko, eta izan behar da gai, euskalduntze prozesua lideratzeko eskolaren baita. Baina, erdigunean jarri behar ditugu hiru gauza, gure ustez. Edo bi gauza, nagusiki. Bat, hezkuntza kalitatea, eta bi, ikasleen eskubidea kalitatezko hezkuntza bat jasotzeko. Eta beraz, hegemonia hitz egiten dugunean, lehenengo eta behin hegemonia kualitatiboaz hitz egin behar dugu. Eta bigarren hegemonia kuantitatiboaz. Baina galdera zer den jartzen dugun erdigunean. Eta uste du jarri behar dena dela, injustu, hezkuntza kalitatean jauzi bat eman behar dugula herri honetan. Hizkuntzari dagokionez, dokumentu horrek aipatzen du euskara ardatz izango duen eredu eleanitza. Kezka sortu du horrek hezkuntza alorreko eta euskalgintzako sektore askotan, iruditzen zaielako orain lortzen ezten helburu bat, alegia derrigorrezko hezkuntza amaitzean benetako euskalduntzea bermatzea, horrekin ere ez dela lortuko. Ba, biztan da jauzi bat eman behar dela, ez? Hau da, daukagu 50 urtetako esperientzia, osea, ereduak martxan jarri zienean ez geneukan gaur egun daukagun esperientzia, ez? Eta batek izan zezakeen, bueno, ba, eredu hauen bidez,
ba, segura, ikusi beharko dela, ez? Segurats ematen diren eta nolagoa zen euskalduntze prozesuan aurreratzen. Ba, orain badaukago 30 urtetako esperientzia. Eta esperientzia horrek esaten diguna da A eta B ereduak zalantzari gabein, D ereduak ere hainbat kasutan ez dituela helburu legea jartze dituen helburuak betetzen, ez? Hori errealitate bada eta hortik ikasgaiak atera behar dira. Eta beraz, jauzi bat eman behar da. Eta jauzi eman behar da eredu orokortu baterantz, ikaste eredu berri baterantz, non euskara den hizkuntza ardatza, ez? Orain arte eta ereduen sisteman nolabait oinarrian zegoen logika izan da etxetik euskara gutxi zekarrenari euskara gutxi ematea eskolan, ez? Hau da, etxetik euskara zekarrenak bazeukan A eta B eredua, ez? Aukeran. Orain, nik uste dut, guk uste dugu logika hori inbertitu egin behar dela. Etxetik euskara gutxi dakarrenari euskara gehiago eman behar zaiola. Eskubide hori eman behar zaio, hizkuntza hori, hizkuntza gehiago eman behar zaio, ez? Gehiago ematea, ez? Eta pixkate helburua. Eta beraz, helburua da derrigorrezko eskolaldia bukatzen denean, hemen herritar guztiok, ikasle guztiek izatea gutxieneko hizkuntza gaitasunak bizkuntzatan. Ikusten duzu Alderdi Sozialista hori babesten? Ni gustu printzipio demokratikoa dela, ez? Eta gainera, ez dut imaginatu nahi inor noait hizkuntzak ikastearen kontra dagoenik. Irutzen zait planteamendu bat baina badago irakurketa bat lotzen duena euskararen hezkuntzako gehiegizko presentzia emaitza akademikoekin, batez ere etxetik euskara ez dakarten horien kasuan, etxetik ezin zaielako lagundu eta beste. Bai. Hor erronka dago behar diren baliabidea jartzean, ez? Eta aztertzean egin behar diren hizkuntza proiektu hoietan ikasleek euskaren irakaskuntzan egin behar dituzten urratsak eta nola egin eta hortarako ze baliabide jarri, ez? Baina nolabait errendimentu akademikoaren edo eskasaren kasu batzuetan errua euskarengan jartzea, ba nik uste dut hori ez dela onargarria eta ez dagoela datu behar besteko daturik alako afirmaziorik egiteko, ez? Eta gero bestalde esaten nuen hau printzipio demokratikoa dela, nolai bizikidetza demokratiko baterako gizartean bermatu behar delako bi hizkuntzen jabe garela denok, ez? Ze bestela asimetria bat ematen da eta botere harreman bat ematen da euskararen kaltetan, ez? Eta gero hori reflejatzen da eta eztabaida hori desplazatzen da, adibidez, administrazioan hizkuntza eskakizun inguruan dagoen eztabaidarekin, ez? Nola ematen zaio horri atera bide bat? Derrigorrezko eskolalditik ateratzen den ikasle guztiek bi hizkuntza menperatuz eta hori posible da. Orain azter dezagun hori posible egiteko zer behar dugun? Eta jargaitezen serio aztertzen, ba, ze hezkuntza sistema behar dugun, ze baliabide metodologiko, pedagogiko eta behar ditugun, hizkuntza proiektuiek garatu daitezen ikastetxetan. Hezkuntza lor horretan ikusi dugu, EH Bildu sintonian dagoela ez Jaurlaritzarekin. Aurtengo aurrekontuetarako ere akordioa izan zen, aste honetan hondakinen legean ere 15 zuzenketa adostu dituzue. Jaurlaritzaren zuekiko jarrera aldatu da, edo EH Bildurena Jaurlaritzarekiko? Ba, ez dakit, nuke guk betianik esan izan dugu herri honek behar ditula oinarrizko akordioak, ez? Eta egin izan dugu azterketa bat nik uste dut hezkuntzaren kasurako ere balio duena, ez? Eta da herri txiki bagara mundu globalizatu baten urtanta bat, ozeano baten eta bizirango badugu eta etorkizunari modu baikorrean erantzungo badiogu, behartua gaudela herri akordioak egitera, ez? Hezkuntzari dagokionez esango nukenik eta beste alor batzutarako ere balio du. Askotan gure artean erortzen gara alako lehiantzu baten, ez? Batzuk botia erdi beteta ikusten dute, beste batzuk erdi gutxik, ez? Eta lehia sortzen da nork egin duen gehiago, nork gutxiago eta nola gauden eta egoera hau ba ona ala txarra den, ez? Nik uste dut balio digula irudi batek eta da botila erdi beteta edo erdi utzi dagoen planteatze baino kontua da botilak zuloa daukala eta ura galtzen ari dela. Eta nik uste dut hortaz deno garela kostiente, ez? Eta ez behar ditugula jauziak, jauzi politikoak herriantan. Eta hortarako, ba, hainbat esparru funtsezkotan behartua gaude akordioak egitera. Eta akordiorik eza, kasu honetan hezkuntzan, ez da aukera bat.
daramagun bidea, pizkaka inbera bide badelako, ez? Hezkuntzari dagokin, eskalitatean eta bar, ez? Euskalduntzan eta bar. Eta araz behartu gaude jauziak ematera. Eta hortarako akordioa behar dira, ez? Eta gu politikan, ba, motivazio horrekin gaude. Guk herri hon minetik sentitzen dugu eta bizi dugu eta uste dugu akordio bat ona litzatekeela, baldin eta akordioaren terminotan ados jartzen bagara. Eta aski argi daukagu gutxineko akordio batzuk eduki batzuk egon behar diela, ez? Guk ez ditugu akordioak egiten egitearren, noski, baina akordioak behar ditugu eta kasu honetan hezkuntza akordio bat behar dugu behar den jauzia emateko. Dena den hainbeste akordio lortzeak Jaurlaritzako alderdiekin oposizio lana, oposizio jarrera ez dizue apur bat mugatzen? Ez, beste hainbat gaietan kritika zorrotza egiten du, ez? Eta orain segurazki beste lege bati helduko diogu, da klimaren eta transizio energetikoan legeari eta tapia legea bezala ezagutu duen adibidez ze horrekin, oso zera kritikoa adierazi dugu eta orain disposizio adizional baten bitartez lege hori bigarren buelta bat eman aizaio klimaren legean eta iruditzen zaigu, ez daukala zankarik ez bururik, beraz guk ikuste ditugunean politikak kaltegarria dienak herri honentzat bazaratzen ditu eta ikusten ditugunen aukerak adostasunea izteko ba, herri gisa saltoak emateko ba, horre ongo gara, zantzai gara. Inigor Urkullu lehendakariak aste honetan faktorian esan zigun autogobernu eguneratzeko lanei berrekiteko unea dela eta Eusko Alderdi Jeltzaletik ere orain dixek eztabaida horri heltzeko prest daudela diote, batetik eskatzen diote PSEri inmobilismotik irteteko eta zuei aldiz beste maila batzuetan erakusten duzuen errealismo politikotik aritzeko. Ikusten duzu aukerarik hortarako, honi heltzeko orain? Bueno, bizkat historia hurbilari arpaso bat eginez, ez. Eskatu beharko genioke PNV-ri gai hau ez dezan erabili ba, erabiltzen ari den bezala, ez. Batzutan ateratzen da, mai gainera, gero kajoian sartzen da, urrengan berriro ateratzen da mai gainera, kurso politikoa hasi genuen entzunez PNV-ren partetik igual ez zela ja momentua honi etzego eta beste baldintza batzuk itxan behar ziren, orain berriro ematen du zirkulazioan jarri nahi dela gai hau, den maigainan jarri nahi dela, hau nik uste dut serioak izan behar gara gai, gai oso serioa da, ez. Hitz egiten ari gara, ba, ze estatus politiko, ze burujabetza, ze gaitasun, ez, politiko izango dugun, ba, aurrez aurre dauzkagun erronkei ekiteko, ez, tartean hezkuntzari, behar ditugulako konbedentzia esklusiboak, behar dugun hezkuntza sisteman eta behar dugun eraldaketan urratsak emateko, ez, eta oso gai serioa da, hartu ezagun serio. Guk hasieratik esan dugu, ariketa honetan parte hartzeko prestutasun osoa daukagula eta iritsi ginen adostasun batera PNV-rekin oinarrien eta printzipioen inguruan. Beraz, hori hor dago. Bai, baina gero etorri zen adituen taldea, azaleratu ziren desadostasunak hortik mugitzeko prest zaudete? Ba, gu beti ongo gara elkarrizketarako eta negoziaziorako prest, baina nik uste dut PNV berak argitu behar duela bere posizioa zein den, zein da bere posizioa oinarri eta printzipioetan markatu zuena eta adostu zuena gurekin edo ondoren adituen lantalde horrek egindako lanaren ondorioz pixkatea agerrarazi zuen posizio hori, ez? Bistan da aldendu zela akordio hortatik eta beste norabait joan zela, ez? Oan, guk ikusita ze gertatu zen adituen lantalde horrekin gure proposamena egin genuen. Eta eskatu genion PNV-ri izan legotain bere posizioa argitzeko. Eta bakoitza bere posizioa argitzen dituenean, ba, posible izango da elkarrizketa politiko eraikitzaile bat, eta ikusi beharko da ze akordio eta ze konsensu diren posible. Papeio Txandeno, EH Bilduko programa zuzendari, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzegatik. Vale, zuei. Urrengora arte. 9:00 pasatxo dira.